Egunon entzule guzieri. Konfinamendu biharamuneko lehen ekitaldi garrantzitsua izanen da Euskal Herria zuzenean festibala. Irisahin iraganen da uztailaren 2, 3 eta 4 Herriko plazan eta inguruko pentseetan. Hunekin batera, Euskal Herriko Laborantza Ganbarak ohiko zikirua proposatuko du uztailaren 4 igandez Irisahiko airoski gelan. Bazkaria oren batean hasiko da. Tokiko kalitatezko eta sasoineko ekoizpenetkin sukaldatua izanen da, sasiardi haragia jastatzeko parada ukanen duzue besteak beste. Bazkaria 20 eusko edo eurotan da, ahnua eta kafea barne. Txartelak aitzinetik erusten aldituzue Euskal Herriko Laborantza Ganbarako egoitzarat etorriz hain izamon jorosera, edo tokian berean erosiz Irisahin, uztailaren 4 hamarrak eterdieta goiti. Festivalera sartzeko baldintza berdinetan, bazkarien parte hartu nahiko duten pertsonek, osasun pasea presentatu beharko dute sartzean. Errango du, 28 euroren barneko PCR proba negatiboaren agiria edo txerto agiria ukan beharko dela. Baldintza hauek ez zaituztela desmotibatuko uste dugulakoan, saldo haundian igurikatzen zaituztegu. Etxaldean segida eta laborari gazten plantatzea erronka nagusi bada gure lujaldearen etorkizunerako. Iparjaldean zurkaitzak sarean elkartuak diren 6 egiturek, etxeko izleen elkartea, Afoga, Afi, Ajapitz, Ble, Lurzaindia, SOS indartu, trebatu eta Euskal Herriko Laborantza Ganbarak hori aspalditik ulertua dute eta laborari gaiak eta erretretara joanen diren laborariak beren proiektuetan laguntzen dituzte. Informazioa emanez, gogoeta eta proiektuak aitzinarazten lagunduz, segidari gabeko etxalde eta laborantza lujen transmisioa akoilatuz. Laguntza tekniko, ekonomiko eta administratibo hauetaz gain, zurkaitzak sarea ohartu da beste gisako informazioa eskas zela. Laborarian esperientziaz informazioa. Orduan, lujaldeko 24 laborarien gana izan da. Urte bateko lan baten ondotik, sareak lekukotasun horiek denak liburu batean bildu ditu, profil eta instalazio ibilbide desberdinak dituzten laborariek hitza emanez. Zurkaitzak, tresna berri hau iparjaldeko 50 urte baino gehiagoko laborariek eta laborantzan instalatzeko sedea duten gazteak presentatu nahi luke. Hortarako, Irisahiko etxesuria etxaldera gomitatzen ditu, uztailaren 6an aste artez, goizeko 10 laurden gutitaik oren batak arte. Lekuak mugatuak dira hitz hartzeak egesteko. Zuen lekua egeserbatzeko, mael juntatzen alduzue Euskal Herriko Laborantza Ganbarara, mael abildua ehlgbai.org, edo 05-58-17-18 zenbakira deituz. Etxaldean transmisioarekin segitzeko, Euskal Herriko Laborantza Ganbarak permanentziak antolatzen ditu uztailean, barnekaldeko 6 herritan. Hitzordu individualak ditugu proposatzen, 50 urte baino gehiago duten laborariek. Permanentzia hauen helburua da, norberaren galdeak erantzutea, gogoeta laguntzea eta behar diren informazioak emaitea, etxaldearen bilakaeraz, egin behar diren desmartza administratiboetaz, existitzen diren laguntza dispositiboetaz besteak beste. Permanentziak arratsaldeko 2 horenetaik 5 arte iraganen dira herri hauetan. Bidasunen uztailaren 7an astezkenez herriko etxean, Erangon 8an ostegunez herriko etxean, Bastidan 9an ostirarez herriko etxean, Aiejan 12an asteleenez herriko etxean, Ajutan 20an asteartez jostatoki herriko gelan, eta azkena oragajen 21an astezkenez herriko gelan. Zerbitzu hau urririk da, bakotsaren egoerari egokitzen gira beraz permanentzia hauetara hurbil zaitezte dudatu gabe. Xehetasun gehiago kaiteko,
Mael juntatzen alduzie Euskarriko laborantza ganbarara, 05-behoita-emeretzi, 37-hemezortzi-latanoita-bi zenbakira deituz. Kronika hauek pausa bat eginen dute zonbait hastez. Uda goxo bat desiratzen dautziet dener eta buruira arte jaiten.